Beraz, botatzen dut, batek taula, bigarrenak eramaten du, eta gero kitu. Angeluko aizpean trinketa, asteazken arratsaldez. Oian Borteiru, iparaldeko pilota batzordean ari den ezitzaileak, ardoitarrak elkarteko umetxoak entrenatzen ditu sarean, gestu berezia eskatzen duen jokoa. Ez da jo behar, pilota harrapatzen dut eta botatzen dut sarearekin. Sarean ere bai berezitasuna, ez da errebesik, bi aldetan behar da bi eskuekin jolastu. Pilota eskoletan sarea erakusten da noiztenka eta asko maitu dute aurrek, beraz geroz eta aurkeiago baitugu. Oian mundukot pilota txapelketarentzat Frantziarekin aritzeko hautatua izan da. Taldean lau jokolari, ustailaz geroztik bi aldiz astean entrenamendu zorrotza segitzen dutenak, Azparneko berria trinketean, urrezko medaila berri baten ardiesteko helburuarekin. Biziki zaila, jakinez eta 15 puntuko partidetan ari girela. Gure ohitura 40 puntutako partidetan aitzea da, beraz fiteago joiten da, bizpahiru petorekin be partida fite aldatzen alda, beraz beharko da serioski hasi. Depuis 2002, la France n'a pas perdu, donc c'est une lourde responsabilité. Normalement c'est l'Espagne et la France, c'est les deux meilleures nations, mais bon, on ne sait jamais. Ça commence à grappiller un petit peu, des joueurs qui jouent dans notre pays mais dans le championnat français, donc le niveau est élevé. Duela lau urte, sarerik etzen izan munduko txapelketan, aurten berriz izaitea berri hona da, iparaldean 120 pilotarik jokatzen duten kirolunentzat. Ez gira hainitz eta joskatzen eta sarean munduan, baina kirola izigarri polita da. Beraz, gure patrimonioa da, ere, dira espezialitateak berriak, frontball zarai hori ere gero horrendako ontsa da, baina eta zaharreak behar dira txiki ere. Sarean, 5 erresuma lehiatuko dira munduko txapelketan.